biharren tomie. Arratzalde ondan hoi, da ongi etorri udalozoaren ohiko bilkura honta. Eguneko lan zerrendikin azteko lehenengo puntun daukeu, aurreko bilkurako aktaren onespena ala badagokio. Bueno, aurretik esangot, audioaktan grabaute geldiu da xe, bueno, danok etorri gehala, EH Bilduko Itziar, Iraitz eta Nagore ezik. Beste danok gaude, orduan guztire gaude, 14. Vale. Orduan, esan eta bezala, aurreko bilkurako aktaren onespena labadaukio, ekainako eta laukue daukeu, aurreko hiekue, ez dakit batematek aktin ingurun zerbait ezateko dauken, orduan, onartutzat emate dugu. Vale, biharrengo puntu daukeu, Azkoitiko egonaldi turistikoen gaineko zerga arautzen duen ordenantza fiskalaren hasierako onespena. Bueno, edabidetan eta komunikabidetan hainbeste hitzeteko eman duen egonaldi turistikon gaineko zergie dakarkiu, gaurko udalbikura honta, bai esango deu, bueno, lege bat onartu zala, eta lege horren ondorixoz, bueno, 2006ko ekainin 17 gaon argitaratu zen, bueno, egonaldi turistikon gaineko zergie, Gipuzkoan onartu dana. Orduan, onartu dan Aragonek, foru Aragonek, ekeiuna da, bueno, pixket herridanok behartze gaitu onartzea zer gau, eta ez badeu onartzen datorren urteko urtarriak bat baino lehen, ezarri ekea baite, baino, bueno, foru arauen jartzean baldintza berdinetan, eta foru arau horrek tazie, zergie, alojamento desberdinen artien, rango bajartzeu, horkila bajartzeu, minimo eta maksimo bat, eta onartuko ez bagenduke, maksimo ez hartuko litzezke, indarrien, hori da. Orduan, bueno, kontu hartzailetzatiken prestau egin da, bai esango dugu hemen eudeleke, lan bat egin dula, eta ordenantza honen zirriborro bat prestau egin dula, herri danok onartu berdeulako, eta danok antzekotasun bat euki berdeulako zerga honen inguruen, esan detan ez dara foru arau hortan oinarritute hon berdulako, prestau egin deu, eta bilkura hontatik pasatzie proposatze deu. Ez dugu esango askotik turismukin olako gatazka hundik daukeunik, ez geha herri bat turismuek zaturaute gaudenak, baino esan detan bezala, bai iruitzezaku, toka huitezakula ordenantza onartzie, legik bertu itegatulako. Orduan, proposatze deuna da ordenantza simple bat, egixe da ordenantza horrek estepsixo batzuke badauzkela, eta, hoi foru arauek baditula, hola, estepsixo batzuk posible itetu nahi ez kobratzie, zer gau, eta hoxek danak berdinek ekie proposatze deula, 18 urtetik berakuk, desgaitasune daukebenak, badibidez gizarte zerbitzuen baliabide bezera ibiltzen baldima, holako alojamiento bat, kaso hoxetan ez ordaintzeko salbuetzik egongo litzezke. Foru arau horrek, bate, obari batzuk aplikatzeko aukeri emateu, baina hortako baldintza batzu bete berdie, eta askotiko udalak ez ditu betetzen baldintza hoxek. Bat da, 25 plaza baino gutxi seukitzi herrisek, gure kasu 943 plaza dauzkeu, eta bestie da, 75 plaza baino gutxi seukitzie, baino turismoko afekzizue o alojamento turistikun afekzizue herrisen bat baino txikixu izetie. Eta hori kalkulatzea, plaza kopurue zatitute biztanle kopurukin. Orduan guri 1,8 bat emateiu, baten azpitik ez gaude, beraz, ezin dugu hori aplikau. Beraz, obaririk ezin dugu aplikau. Eta obarisek aplikatzetik aparte, errekargo batzuk aplikatzeko ere aukeri mateu, baino ez ditugu ez da betetzen, errekarguk aplikatzeko baldintzaik. Beraz, planteatze deuna da minimu aplikatzie, lehenengo urtia izango litzeke, zaiteana, inderrien jartzeana, eta gero, hemendik aurrea, jungo gea ikusten, bai, ustet, hemen baiarako lehenengo erresetako gehala baite, ordenantza onartzen nahi geana, ikusite gero bestik zerreke ben eta bar, urrongo urtetiken aurreare, beti ongoa aukerie, esanetan bezala, borkila bat jartzeulako, foru arauek albidetzeulako, beti aukiko du aukerie, pixket hori mugitzen juteko. Orduan hori da proposatze deuna.
hasierako sonartzie ordenantza hau, biharrena izango litzeke gaua ematie eta 30 eguneko esposizio eukiko luke legazixuk eta itxeko, eta legazixek ezpalitzezke ongo, baina behin betiko sonartute gelditzie. Hori da proposatze duna. Ez daki bat ematek zauz ezateko dauken, baina nire? Bai, PSE udal taldetik ordenantza honen alde bozkako deu, uste deu arrazoizku dela gure udalerrixe bizitatze ben eta zerbitzuk erabiltzeitu ben pertsonak neurri egoki batin zerbitzu horiek mantentzen laguntzie. Gaina ordenantzak ostatu motan araberako zenbateku sartzeu, eta neurri horrekaue dela uste dut, da indarrin daun araudire egokitute eta turismo jasangarriago baten alde iteuna, eta horratiken alde bozkako du. Ezkarrik asko nire, bai, Jose Joakin. Bueno, esan dezuzeko, baina, obariak ezin ditugu ezarri, horretarako plaza gehiagi ditugulako, eta harrakar gurik ere ez, horretarako berriz, plaza gutxi daudelako gure herrian. Beraz, horrek azaltzen digu turismoak gaur egun dakarkigun presioa ertaina dela, eta horregaitik ginengu zerga markatzen zuten kantitateen bataz bestean, erdian kokatzearen aldekoak ez gutxiengoan, eta ez da gehiengoan ere, eta batzordean horren alde egin genuen. Dena den, beste alderdi denok, udal gobernuaren proposamena babestu zenutenez, minimoa kobratzearen alde azaldu zinetenez, abstenitu egingo garela. Ezkarrik asko, Joakin, Asier? Bale, turismoaren neurrigabeko esplotazioak herrietako idiosinkrazia eragiten du zuzenean, eta hori oso tontu zaindu beharreko gaia da. Gure hiri, herri, auzoen eguneroko aldaketa sakonak dakartzelako. Turismo sustengarria eta etikoa bideratu behar dugu, herrietako ehun ekonomiko, sozial eta ingurumenekoa errespetatuko duena. Azkoitea ez da egun bizi dugun neurri gabeko sukar turistikoaren xede puntua. Baina garrantzitsua deritzogu turismoa ekartzeko politikak egitea, baina esan bezala turismo jasangarria eta errespetuzkoa. Horregatik, turismo zerga arautzea beharrezkoa ikusten dugu eta gure bozka baiezkoa izango. Ezkarrik asko. Esan dut askotik 153 plaza dauzkela, hori jakin Euskadiko turismo enpresen eta jardueren erregistrotik ate daula, hori Jaurlaritzak eguneraute ukitzeu, herrixen daudenak, eta askoitxixen kasun daukeu aterpetxe bat, hotel bat, 2 nekazal turismo dauzkeu, eta gero 5 apartamento turistiko dauzkeu. Orduan esan eta mesela, egixe da, 153 plaza amate deula, keixen bat 153 aiatzea, aterpetxe bat daukelako, eta aterpetxe horrek hazi, erdixek dauzkelako plazako puru hoxenak. Orduan, hori esan da, bozketa jarriko deu. Aldeko bozkak, abstentzioa, onartuta gelditzea. Elena, emaitza, favorez? Danea, 14 zaudete, 14tiken 11 aldeko bozka eta 3 abstentzioarekin. Onartute, 3. punto pasauko gea. Kreditu gehigarrien bidez, kredituak aldatzeko 5 zenbakidun espedientearen hasierako onespena. Gaurkoen dakarreun kreditu aldaketie da bazpareako dakarreun kreditu aldaketa bat. Planteatze deuna da, gerakine erabiliez, partida bat sortzie, 200 buruk espaitxok erreiten, 275.000 eurokue, eskei parka etxeko. Ez daki hondik hau erabiliko deun ala ez deun erabiliko. Dakizuten bezala, eskei parka etxeko lizitazioa martxan daukeu, baina lizitazio hori hondik bukatzeke dau. Eta lizitazio hori martxan jartzeko 2008ko partida bat ibili gendun. Ikusike urtintze, urte erdixe pasau zakula, eta hondikene lizitazio bukauga bedaola, lehen urteko partida badanez urti bukatzeako partide hori gaztaute hon berdu. Eta, pentsatze deu zailtasunek eukileik etxeula. Orduan horretxatiken eke deu bazpa ere 2006ko partide bat sortu, lizitazio horrekin, utxi geldi uzan, rekurso bate badauke oin, eta orduan, hondiken bukau gabe dau, eta bukatzean nien, ikusiko deu, berriz eta berdeun, ez deun eta ber, baina bazpareako partidie sortu deu, urte honen bukaerako bukau gabe ongo balitz, ordaintzeko eta zailtasunik ez eukitzeko. Baina nire? Kreditu aldaketak urtin zier sortzeien beharrez berdin eta egokitzeko aukera amateu, eta kasu honetan guk ez dauko gara ospinik. Ezkarrik asko, Janire, Jose Joakin.
Bai, bueno, behin baino gehiagotan esan dugu, lehen bailen erabilgarri nahiko genituela instalazio hauek, eta eman beharreko pausuak ematearen aldea azaldu gara beti, eta oraingoan ere aldeko bozka emango deula. Eskerrik asko, Asier? Bai, guke bai guren atxea alik eta lasterren zerbitzu hori herritarren eskure otie skateparkana, eta bueno, guke bai estengo dula. Eskerrik asko. Orduan bozketa jarriko deu, aldeko bozka, aho batez onartuta. Laugarrengo puntu da 2027an ekitaldian lan ondorioetarako ordaindu egingo diren eta berreskuratu beharko ez diren Azkoitiko udalerriko tokiko bi jaiegunak zehaztea. Bueno, hau Jaurlaritzatik etortzea olako eskaera bat, Bustureko behintzet datorren urteko jaiegunek udalerrikuk zehaztute ukitzie. Orduan eskaerie uztailin erdialdea etorri zan, eta planteatze deuna, urtero espaldima uztailin, irailin lehenguno, inkluso uste, eta guztune inde gaudela, olako ezoiko bat gai honen ingurun, Jaurlaritza lehenbailen esan inberrezetea alako. Orduan, urtero bezala, bi egun proposatzekeu, alde batetik uztailako eta 11, ke 2007 lanun bat atokaukoa, zain naso egune, eta bestaldetik San Andrez egune, azaroarek 30, 2007 azte hartie izengoala. Orduan, beste jaiegun danak EAE osoako berdinek izango litzeke, eta nabarmenduko deu 2007 nobedade bezala urriaren 7an Euskadiko lehen gobernuaren urteurreneko jaiegune ukiko deula urriak 7. Bestela beste danak beste urtetako berdinak dira. Janire, ez, Jose Joaquin? Azkoitiko udaletik proposatu beharreko bi jaiegunak urteroko jaiegun berdinak izanik, ez diogula eragozpenik ikusten eta alde bozkako deula. Eskerrik asko, Zier? Vale. Orduan, aldeko bozkak, hau batez onartuta. Bosgarrengo puntue, Azkoitiko udalak eta Azkoitia Lantzen Sozietate Anonimoak eta Euskal Autonomia Erkidegoko etxebizitza eta hiri agenda sailak Azkoitiko udalerrian babes publikoko etxebizitzak sustatzeko sinatutako hitzarmenaren eranskina onartzea. Bueno, hemen 2008 maietzien Azkoitiko udalak eta Azkoitia Lantzenek Jaurlaritzakin hitzarmen bat sinauen duen Txalonerrekako 3 partzelatan BHek etxebizitza publikoek sustatu ahal izeteko. Oin, bate badauke hor, Txalonerrekan laugarren partzelie bezala esautzeana, baita etxebizitza publikuk sustatzeko erabili nahi dana eta Jaurlaritzan eskutan da ona. Baina, etzeo inungo hitzarmenik. Orduan, aprobetxaiez, 2008 hitzarmen bat zinauen dula, bat bita 3 partzelantzat Txalonerrekan, oineke deuna da, hitzarmen hori eraskin batein, eta eraskin hortan, laugarrengo partzela hau sartze deu, etxe bizitzak sustaua izeteko. Eta orduan, eranskin horrek ezateuna horitxi da. Hitzarmen horri, gehitze xeula laugarrengo partzela hau. Bai ezango deu, Txalonen eraiki berdanera eraikitzeko, Jaurlaritzak laugarrengo partzela honen lizentzixe ezkauta daukela. Lehenengo laugarrenetik hasi berdu, eta gero jungoie bat bita 3. Orduan, eta baita, hor lehenengo filan, erabilera pribatuko etxebizitzak etxeko horko sustatzailike, ezkaute dauzke bere lizentzisek. Orduan, proiektuk eta ikusike lurren kalidadik eta nolako kerten deben, eta Jaurlaritza pixke berandu datorrela sustatzaile pribaue baino lehenuo, eta baita guk horrein berdeun urbanizazio lana baino pixke berandu datorrela, hor ikusi da baite horma bat etxeko berra daula. Orduan, horma hori Jaurlaritzak ordainduko ju, baino Azkoitia Lantzenek, Azkoitiko udalak eingo horma hori, ez du Azkoitiko udalak eingo, Azkoitiko udalak Azkoitia Lantzeni enkargauko xo horma hori etxeko, de hecho, enkargaute dauke, eta bere urbanizazio lanakin batea, horma horire beharekein dasen, hori lizitaute dao eta martxan dao. Eta gero, Jaurlaritzak horma horren balizue Azkoitiko udalai emango xo, eta gero, udalak Azkoitia Lantzeni ordainduko xo beharekein ditun lanatik. Orduan da, danok nahi dituen zuzkidura publikoko etxebizitzakein ahalbidetzeko pauso bat egiana udalak eta
jaurlaritzan artien hitzarmen bat zinau. Orduan, hitzarmen hori zinauta zeuen, terreno hau faltazan hor sartzie eta hortxe sartzie proposatze dugu. Zangoet, Azkoitia Lantzenetik pasau dala, tartin daulako eta ane onartu dau, eta hoen, urrungo pauzu izango litzeke udaletiken onartzie, ala badago kixo, eta gero ja jaurlaritzak gobernu kontseilutik pasauko luke. Baina nire. Bai, gure ustez, babes publikoko etxebizitzen sustapena lehentasunezko gai bada Azkoitian, eta horretarako ezinbestekoa da administrazioen arteko lankidetza eta koordinazioa. Eranzkin hau hitzarmenein barruen sartzie da, eta azken urteotan etxebizitzarako sarbide gero eta zailago bihurtzen nahi da, eta honekin uste dugu aurrera pauso txiki bat emate deula, eta urratza hau positibotzat jotze deunez, gure aldeko dozko. Eskarrik asko Janire, Jose Joaquin. Aurretik sinatutako hitzarmenaren gain zati honek aurre ikusita zegoen berezitasun bat du, euste horma baten gainkostu bat. Guk hasieratik esan dugu horma honen gainkostua ordaindu beharrik ez litzatekeela egongo, eremu horren eraikuntza dena batera egingo balitz, baina etxebizitza libreak egiteko premiatasuna, hau da, presie zegoela dirudi, eta entzun ditugun azken zifren arabera, milioitik gora ordaindu beharko dugu azkoitiarrok horma hori. Dena den, hasieratik esan zen, ondoren, jaurlaritzak bueltatuko zigula guk aurretik ordaindutako kantitatea, eta oraingo hitzarmenak hori ahalbidetuko du. Beraz, eta laburbiltzeko, orain etxebizitza libre horiek egiteagatik Azkoitiarrok ordainduko dugun dirutza hori, jaurlaritzak bueltatzearen alde gaudela, noski. Eta soilik Azkoitiarrok ordaindu beharrean, erkidegoko biztanle denon artean ordaindu beharko dugula ditxuzozko horma hori. 2008ko martxoan esan zenuen, aktan dago, guk ekainerako urbanizazioa bukatuta izan behar genuela, jaurlaritza bere obrekin hasteko. Udalak oraindik bere urbanizazioa ez du hasi. Azkoitia baik hasieratik esan zuena zera da. Gainkostu horiek ekiditeko, ekainean aurre ikusten bazen eremu horren garapena bere osotasunean hasi eta bukatzeko posibilitatea, orduan hasi behar genduela obra. Herritarren dirua horrela gastatzea ez zaigulako bidezkoa iruditzen, eta kontu honekin irabazten irtetzen zen bakarra, etxebizitza libreak egingo dituen enpresa zelako. Zeuek egingo duzu enpresa horiekiko bete behar horiek zergaitik eta noiz hartu dituzuen. Eskarrik asko, Joaquin, Asier. Bai. 2008ko martxun 11ko lankidetza hitzarmena ipau da, baina guk horren aurretiken juneiko genuke 2006ko arau lagungarrita, oindala 22 urtea. 22 urte hauetan gure herrisek ekonomikoki eta sozialki eraldaketa handia izan du, baina 2006ko arauaietan 14.000 biztanle inguruko aurre ikuspena egiten zen eta 1850 etxebizitza gehiago eraikitzeko asmoa. Beti ere 160 etxebizitza libreak eta 140 babes ofizialeko etxebizitzen helburuarekin. Aurre ikuspen errealitateak beste argazki bat erakutsi digu, 754 etxebizitza eraiki dira bitartean, 11.000 eta 900.000 biztanleetara heldu gara. Datu hauekin ondorio batera iritsi gara, batetik, hau da, 2006an egindako aurre ikuspenak guztiak handiegiak zirela, eta gure ustez helburu argi batekin, etxebizitza eraikitzea interes konkretu batzuen mesedetan, hau da, etxebizitza libreak sustatzea, babes ofizialeko etxebizitzen kaltetan. 22 urteko ibilbide honetan, babes ofizialeko etxebizitzen 140 aurre ikuspenetik ez da 1% ere bete. Ez dugu ahaztu behar, Azkoiti zona tentsionatu gisa onartu gaudela eta urgentziazko neurriak behar direla, eta besteak beste babes ofizialeko etxebizitza gehiago, kaleko etxe hutzen eraberritze politika serio eta aktiboagoak, etxebizitza luxuzko ondasun bat baino herritarren eskubidea delako. Babes ofizialeko etxebizitzak txalonerri egitea kontratua sinatzea ondo ikusten dugu, baina 2006ko aurre ikuspenetik babes ofizialeko eraikinak eraikitzeko hasierako zenbakietatik oso urruti gaudela ikuste dugu. Konpromisoa izan da hila, Azkoitin bizi dugun etxebizitza arazoari konponbidea ematen jarraitzeko, eta ez soilik txalonerrekako sinatutako akordioa. Eta horretik gure bozka baiezkoa izango dela, eta jarraipena egingo digula baita. Eskerrik asko. Horminakin askotan hitzein dugu eta bueltaka biltze, ni ez naiz tekniko, ez naiz arkitektue, orduan ezin dut esan bertzan, etzan ber, gainkostu hori euki bertzun, etzun euki ber,
Hemen bai ikusi izana zen, teknikoki behintzet horma hori egin berra zauela, gero zandetan bezala, urren kalidadie eta euki bertzun alturiatik eta abar, gain koste bat eukiko, baina beti esan gendun, guk aurratzen nahi ginela, gero pauen goiu benako. Zeuk esan dezun bezala, lehengo asko txarra pauko be, eta jaurlaritza patze jonin, jaurlaritzak egize da, danon diru edala, Euskadiko osoko diru dala, eta danonetik eurten gaula. Nik amengo arkitekturia atxu dixot, segun gain kostie ez dala berez milioi bat. Lehenuo geruo egin baldi mazane, bai, eukiko ula gain koste bat, bestera batea egin baldi mazan, baina ez milioikue. Lehen bestelare eukiko zunda euki berrekue. Kompromisuk, azierrek esan duen bezala, 2006-en arau subsidiasuk onartu eintzin, dano dakiu, garai hartan, mematezun mundu osuk izen bertzula promotore, etxe bizitzak egin eta saldu eitezila, eta, dano dakiu gero ze ondorixo euki genuen, krisize etorri zan, gero pandemi bate etorri da, orduan, bai, aurre ikuspenetan auskotan, egin oso zaila izetea asmatzie gero, bukaeran, eta 20 urtin eukileiken bilakaerie, zuk esan dizu, 2006-en 14.000 aurre ikustezila, nik uste lehenuoko bat irakurri nula, 85 eta 5.000 aurre ikustezin asko itxien biziko zila, ordu nahet esan, bukaeran segun ze zifra ikuste jozun eta ze zenbakikin zabiltzen, eta demografisen nola da bilen, aurre ikuspen batzuk etxei ez da. Garai hartan, bai, erritxe marraztu intzan, eta marraztu intzan garai hartako legikin tokatzezin babez publikokuk porzentajetan eta pribaueke bai. Zorionez o zoritxarrez, geldik egon da, konstruzizue azkeneko urtetan, eremu txalon errekan daukeu, eremu handi bat, babez publikokue dijuna, eta oin hori sustatzen nahi gea, eta hori sustatzie da gure nase. Pribauek eta hartin daudela, bai, tartin daude, eta hor, nola, ja eremuek repartzelaute dauden, eta eskubide batzuk badauden, hoxe ireuko ezintzako behin, hoxe danak onartute daudelako. Ordun, ni pentsatze bakoitze bere garaxen hartzeien erabakisek ingurun dauzken, zea danakin eta herrixen aldan oneneako hartzeiela erabaki hosek, oso erreza da oin ondiken lengue kritikatzie, lengo egoeran eoteke eta lengo informazio dana eukitzeke, gu oin egiana da, oin daukeun danakin, eta lehen hartutekuk daudenak betetzeko esperantzikin, aurrea tireiken. Eta herrixentzako aldan erabakirik onena hartzen. Eta hitzarmen hau iruditzezat, badala herrixentzako hitzarmen on bat, esanetan bezala, lizentzixo ezkaute daulako, eta, lehenbailen ikustekeun, 71 etxe bizitza babes ofizialekuk inde. Hori da, guk planteatze deuna. Taki bat ematek zorzateko gexo? Ez, bale, bozketa jarriko dugu orduan. Aldeko bozkak, hau batez, onartuta. Bale. 6. puntue, 6. eta 7. lotute daude. 6. da 2006 ekitaldiari dagokion kontrol finantzieroko urteko planaren berri ematea, eta 7. da 2008ko ekitaldiaren kontrol finantzieroko planaren emaitzaren berri ematea. Hau edie, txosten batzuk, kontu hartzaietzak etxetunak eta etxea behartute dauna, legik ezateulako kontu hartzaietzatik urteko planak inberdila kontrol finantzierunak. Zer da hau? Bukaeran da, kontu hartzaiek etxeuna da, aztertu, udaletxeko bai gaztu eta bai zarreratako ataldez berdinek, ondo egikaritu aldien, ala ez dien egikaritu, eta ondo espaldimaile egikaritu, urrengo urteako planin zuzentzeko, eta nik ezateta hau edila, azterketa txiki batzuk, pasatzekeunak, eta ez baizik eta suspendio alde hono aprobau alde ikusteko, baizik eta nun mejorau leike deun. Dano dakiulako, lege asko daude, eta dana askotan, dana ondo ikie, nahiko zaila izetealako. Orduan, lehengo egin, eman genuen berri, kontu hartzaile jarriteko eragozpenan txostenai, eta barne kontrol txostenan berri eman genuen, aurreko egin, eta oin tokatzezakuna da kontrol finantzieroko urteko plana. Alde batetik, 2006-in
ze kontrolatzie o ze beitzie aurre ikusteun, kontu hartzailik, 2006ko urtin zier, eta bestaldetik zazpiarrengo puntun, 2008 eintzun kontrol finantzieroko plan horrek ze emaitza eukidun. Vale. Orduan, kontrol finantziero hau, bi erata ikea. Alde batetik, udala eta elkargune dauzkeu, eta hor kontu hartzailik ekeu, kontrola, bertako esandetan alderdi desberdinek aztertuiez, eta bestaldetik daukeu soziedade publikue. Eta soziedade publikue, auditorixe eki altzakon, eta auditorixek ze esateuna da bere kontrol finantzieru esango dugu. Orduan, datorren 2006ko plan hortane, aurre ikustea Azkoitia Lantzenek auditori bat eukikoula, eta ez bakarrik auditori ekonomikoe, baizik eta baite lege betetzie eta baite formak nola eketun. Bai legi betetze aldun eta baite formaken ondo mantentzean ditun. Oseke bai, behituko zaizko. Eta bestaldetiken udaletxe mailan, esan eta Azkoitia Lantzen mailan, esan 2006 beire, alde batetik gaztutan nominak aurre ikusteie, nomina konkretu batzuk betetzeie, berrerrepetikin ondo pau aldien ala ez dien bete, hori berrize aurre ikustea hori behituko ala. Bestie, baite behitukoa likidazizue, diruzarreran, jake gaztukin hasi nahi zen, langile gaztuna esan dut, baite behitukoie kontratazio gaztuk, hau da, pixket, txosten bat ingoa, kontratatzean danetiken, zemadan obrie, zemadan hornikuntzie, zemadan zerbitzutako zerbitzuek, baite zuzenin esleitu alditeun, ala esleipene atea alditeun, olako zenbaki batzuk eta ingoie, eta gero, kontratu txikiseke behitu ingoie, legi betei ezekeien, ala ez dien betetzen. Eta, espaldi maieeken, zuzenketa batzuk aurreko izku bere plan hortan. Gexo, ze behitzea baite transferentzisek eta diru laguntzak, behitukoa komitie, dakizuten bezala, aurtendiken 2006ko jarri zan planien eta 2005 zantzan, arlo guztixetan, diru laguntzak emateako garaxen lehiak eta bidez ekeien komite bat sortukoala, diru laguntza hosek emateko, lehen txostena etxezun teknikuk eta ala banatzezin lehiaketakuek. Eta oin, teknikotiken aparte, komite bat sortukoa eta komite horrek erabakiko lehiaketa bidezko diru laguntzak, orduan behitu ingoa 2006en komite bidez egin dien ala ez dien behitu. Eta egero zan dut auditzoritzana, hori Azkoitia Lantzeneko laingo, eta sarrerai dago kisonez, diru sarrerai dago kisonez, kontu hartzailik urteko zehapenak eragozpenan kontrol bat eingo, jakinarazi dila egiaztatzie, zehapen hoxedanak ondo indeal dauden, da likidazizuen aurre ikusiteko kobratzeke dauden eskubidin azterketa bate ekie aurre ikustea. Eta más o menos hori da 2006ko aurre ikusteana. Eta 2008 kontrola más o menos urtekoe antzeko izetea, bakarrik etxeana da, nola urtin ez dan berdine kontratatzen, eta ez dan berdine ordaintzen, nominak eixotzen juteielako eta abar, behonek diru zarreratan zehapenak jakinaraztie bazauken jarrike 2008ako, eta hemen dao zehaztute daude plan hontan, bazen izen dien espedientik, eta behari jakinarazi zeizkola. Kontrola bat egin du likidazizu ere txostena eintzala, eta kobratzeke dauden eskubidin azterketa bat egin du urtero eteu, likidazizu eteunin, eta 2008 hori egin dala, esateu, 2008ko planan betetzeko txosten hontan, gero batxe, esan detan bezala, amenen nomina batzu betu die, eta 6 langileen nominak betu die, eta behosen nomina hosek lanpostun zerrendako datukin bat datorren ala ez datozten, eta kasu hontan bat datoztela ikusi da, kontratu txikisen azterketa bat egin da, eta horre ikusi da, mejoratzeko gauz batzuk badauzkeula, transferentziseke, 2006en lehiaketa bidez, 25 komitiek
barka hogizkia naiz, ota seirien ja komitie martxan dao, diru laguntzak emateienetan, eta kultura eta kirolarlotako komitiek eman ditube bazpenak diru laguntza hoxenak. Eta baite betu du Azkoitia Lantzenek auditoritzak beteanekin ditula, bai kontu auditoritza, baite betetza auditoritza eta baite auditoritza operatiboen. Ordu, txosten bat berri ematekoen. 8. puntua pasatzegea, eta 8. puntun daukeu behin betiko onezpenen berri ematea. Eta hemen daukeu, oin ez daukut hemen, egon segundu bat, baina behin betikoz eta alegazioike honestanez, lehengoien onartu gendun laugarrengo kreditu aldaketie behin betikoz onartute gelditzea. Buruk ez bai faiatzen, irakurri detanin uste horitxi dela. Oinamen aurrin ez dauketeta. Baina, bazpa ere, bai, hori da, bai. Hau da lehengo egin onartu zana, eta kreditu gehigarritxe, behin betikoz ja onartute gelditzeala. 9. puntue, aurrekontuari buruzko informazioa, bialdu zatzute, hilero bezalaxe, nola dijusten kapituluk eta bai gaztuk eta bai zarrerak, eta 10. puntua pasatzegea, galderreguak. Ez dakit, bat ematek zoze dauken, janire, ez, Jose Joaquin, ez da, zueke, ez, seirek eta otamasei dienin, bukautzat emate deu gaurkoa. Ezkerrek asko eta udea ona pasau danok.